ez zuten uzten maitatzen gauean, ez zagurik, ez negarrik gauean, ez zergatik, ez nonari gabe, zirenotxaga araixi bakarra gauean, zirenotxaga araixi bakarra gauean. Idazten eta bertani Eutxizieten minari baina bakaradeak irentxi Bordeek justizia egin zieten matoitxukuren gisa Maiz borrokatuak iraungo baina maiztalo izea nahi Ez duten uzten maitatzen gauean Ez zagurrik ez negarik gauean Aspaldian izan dugun aukerarik onena daukagu orain eskuartean elkarbizitzarako, elkarrekin arintzeko eta guztiontzako izango den bakea eraikitzeko. Esperantzako unea bada, baina baita aktibaziorako unea ere. Dagokigun arduraz, guztiontzako etorkizun hobea lortzeko eta gaur egin dugun bezala, urtarrilaren 12an batu gaitezen. Eman dezagun beste urrats bat gehiago eta lortuko dugu. 11 arrazoi daudelako Aitzol eta Mikel etxera.